Energia eta transbordadorea izateagatik Bizkaia zubiak 19. zubilen aldiak garaitu zuen. Tio bibo bat esati bezala, gauze bizia, zubi bizia, eta izen da munduko lehenengo zubi bizia. Kantezko Burni zubien mugak gaindituz, 160 metroko zabalera eta 150 oineko garaiera lortu zuen Burni ingestu edo laminatu eta kable trefilatuei esker. Honek kableak zeukaten inderra, esate bateko 10 aldiz baino gehiago orduko kateak baino. Ibai Eskumaren areatzan dorrearen oinarria finkatzeko, Gorbeialdeko pagoegurra sartu zuten sakoneraino. 13, 14 edo 15 metrotara sakonerara. Ondo gogorra ikutu arte. Oligarkia berriak bainuetxe eta kasinoetako turismoaren entretenigarritzat hartu zuen eta zion finantzaketarik eskaini Burnia bere azpitik zeharkatu arren. Bere ziren mehatzak, industriak, altozornoz eta bankuak baita, terrenak, baina haientzat oso txikia zen. Eraiki bezain laster baina Bizkaiko industriaren kemen eta arrakastaren irudi bilakatu zen. Bilboko itsasadarraren arko triunfala. Alberto Palacio Bizkaitarrak Bilbon erregistratu zuen zubi esekiaren patentea eta Fernando Arnauden frantsesak Parisen egun eta ordu berean. Bio batera bultzatu zuten eta asmatu zuten zubia. Bizkaia zubiaren jakingarri batzuk azkena, ez dela esekia ontzitxo zintzilekatuagatik bidorren artean kablez eskegitako burnizko abeluziagatik baino.